A ber, nola da zure izena? Iratxe. Kaixo, Iratxe. Zari gara gaur hemen. Jolasten. Eta ze parke berezia dugu hau, ez? Bai. Gustatzen zaizu? Bai. Eta gaur txikien eguna, zer nahi duzu egitea? Ez dakit. Ez dakit zer da hori? Jolas mota bat? Ez. Ez dakit, lagunekin egon, kilikiak ikusi, parke honetan ibiltzea. Nire lagunarekin egon. Eta ongi pasatzea, ez da? Eta da hori. Ba, oso ongi pasa. Txoka, postekoa. Oso ongi. Gora San Fermin! Aquí estamos con los críos en el parque de Pamplona, a la sombra de un árbol a gusto. Dile que yo estoy en una maceta. Como mejor cesta. Ah, pues no sé. Ah, vale, muy bien. Venga, hasta luego. ¿Qué tal? Bien. Yo estoy con la mamá, con mamá. No, que a ver qué tal. A gusto. ¿Verdad? Claro. Ahora Norbaitek nahian duen txorrotako fresko nago bat, uraren tabernan, freskoa duzue eskuragai. ¿Alguien quiere un trago de agua del grifo? En la taberna del agua podréis beber hasta saciar vuestra sed. muy bien.
Dale ahí abajo. Habías ensayado. Amets daukagu orain gurekin. Zer modu zaude, Amets? Ongi, Zer egiten ari zara hemen? jolastu. Jolastu, Iruñekoa zara? Bai, Eta egunero etortzen zara? ez, Ez, gaur lehen da biziko aldia.
zertarako da? Ba, musika jotzeko. Eta nola funtzionatzen du, badakizu? Bai, A ber, azaldu guzu. ematen diozu bateri eta Epa. Ai, nun zaude? kable batetik joaten da hortik eta gero eta egiten du musika. Eta zu musikaria zara? Ez, Eta handitan, gustatuko zer nahi duzu izan handitan? albaitaria. Bueno, edo agian musikari nork daki, ez? Bai, Parkeko beste lekuetan egon zara? bai, Zer egin duzu? ba, ekilibrio eta ur jolasa. Bai, orekarena ikusi egin dugu, baina urarena oraindik ez. Zein da gehien gustatu zaizuna? Urarena. Bai, zergatik? Ez elako pesoaren, Bai, divertigarria delako. bai, Eta norekin zaude hemen? nire lagunekin eta nire lagun baten aitarekin. Eta gustatzen ari zaio lagunari? Bai, Adin berekoak zarete? ez, Zuk zenbat urte dituzu? 7. Eta bueltatuko zara gustatu zaizu parkea? Bai, Ba, ongi pasa San Ferminetan eta parkean. zuk ere bai. Eskerrik asko. Ez horregatik. Agur.
eta udan gainera, baina hilabete bat ondo horretan, gero gainera ensaiatzera, nire zartzen akita eta zabitzen norbait hemen guneokoa, no? Esan duena. Ba, uste nahi ez faltakua, Mandizun ere egual ere zimakia eta kompromisu gabe. Norbait bururatzen mantima zaitu, deitu WhatsApp bat bidali. nire herrian hau eta hori da, normalean festak Toma, corre, vete, mira para ahí, vete para ahí. ¡Ya pasado! ¡Venga! ¡Es el barco! El barco va a hacer, no va a soltar.
Ongi. Zer egiten ari zarete hemen? Ba, hemen gure peinarekin txerru bat egiten ari gara. Bai, Parte hartzen ari zarete? bai, Bai, ni zezenak hartzen eta horrela. Orduan zu korrika egiten duzu umeak harrapatzeko. Bai, Baten bat harrapatu duzu? oraindik ez, baina norbait erori da. Eta zer egiten duzue norbait erortzen denean? Ni segitzen dut, baina beste batzuk ikusten dut laguntzen dutela. Eta zuk laguntzen diezu edo ere korrika egiten duzu, ze... ni korrika egiten dut. Eta urterok egiten duzu korrika? Bai, Eta zer moduz, erorketak egon dira edo dena ongi? bai, askotan erori naiz. Bueno, baina gero altxatu zara. Bai, Eta gaur zer egingo duzue? pues gero aterako dugu pankarta txiki eta pues joango gara Iruñatik kalejera. Eta zer moduz orain arte San Ferminak? Ongi lagunekin disfrutatzen eta horrela. Peinarekin egoten. Bai, oso ongi. Zein da zuen momentu gustokoena? Nirea barrakak. Txupinazoa hor plaza barnean eta ongi. Eta San Fermin guztiak bizitzen dituzue edo oporretan joaten zarete? Bai, San Fermin guztiak. Bai, guzti. Anaiak zareten ez, anai arreba. Mi esker eta oso ongi pasa. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.